Bigarren bideo honetan erlekumea botatzeko joera aztertuko dugu. Hau erlekumea botatzeko garaia denean egin behar dugu. Apirila, maiatza, ekaina eta uztaila hilabeteetan. Hemen ere data jarriko dugu eta erlekumea botatzeko joeraren azpian 1-tik 4 baloratuko dugu. Hau ere gutxienez 3 aldiz baloratu behar dugu. Erlakumea botatzeko joeran, hemen ikusi dugu erreginkabi batzuk egiten hasia dela, erregina hau. Oraindik hasi berria da, arrautza bakarri dauzka, beraz, 3 bat bezala markatuko genuke. Kabi hauek puskatu egin behar ditugu, eta erle honi nukleo bat egin diezaiokegu, 2 edo 3 lauki kenduaz, eta altza bat eman diezaiokegu, espazioa eman, lanean jarraitzeko. Hau egin eta astebetera bueltatu behar dugu, erlakumea botatzeko joera joan zaiola ziurtatzeko. Berriz ere erreginkabiak topatuko bagenitu, kendu egin beharko genituzke, eta egin dezakegu bigarren nukleo bat beharra ikusiz gero. Orain begiratuko dugu erle honek erlakumea botatzeko ze joera daukan, ertzeko lauki bat atera lana errazago egiteko. Eta umea bilatu. Lehenengo laukia umearekin. Ume itxia, irekia, arrautzak. Horrek esan nahi du erregina hemen dagoela. Eta hemen ez dauka inongo arrastorik erlakumea bota nahi duenik. Ez erreginkabirik, ez dio utzi erruteari, ez ezer. Badazpada besteren bat begiratuko dut. Hemen ikusten dira hasi direla egiten, baina segurazki barrua hutsa egongo da. Ez dago larbarik edo arrautzik hor. Bai ikusten dena blokeatzen hasia direla umearen ingurua, beraz laizter erregina lekurik gabe geratuko da eta orduan beste altza bat edo jarri behar diogu. Azkeneko lauki hau ikusiko dut eta hemen ere ez badago, apuntatuko dut. Hutsa daude, kabi hauek, baina ikusten denenez, ez badugu ezer egiten azkar, hasi daitezke erlakumea botatzeko gogoarekin. Beraz, sartuko dut, eta testa bukatuta dago, eta apuntatuko dut fitxan, ikusi duguna. Kasu honetan, erlakumea botatzeko joera, 4. Erreginkabia baldin badauzka, baina itxigabeak eta asko dauzka, baina oraindik ez dago bukaerako fase horretan, hori da 2. Kasu honetan, beranduegi etorri gara bisita egitera, erlauntza honek erlakumea bota bai du. Erreginkabi batzuk daude, ja erregina jaiota dutenak eta horrek esan edu erregin zaharrak alde egin duela. Beraz, kasu honetan apuntatuko genuke 1.